teori dagokionez zer, lehen esan da moduen Durangoko konpaketari buruz azkenengo hamarkada honetan, hamarkada baino gehitxo honetan, ja datu asko argitaratu die, liburuek, Ibes Argazkiak ekarri zen Erromatik, baina dudabarik gerra orokorrien eta gerra zibile Durangon, Durangaldien hori baino gehiago izan zen. Eta batzutan arriskue dau, aurten 2008 urte horren izan ganez, bai Durangon eta bai Gernikan, gerra guztien muguzteko bombaketan egunetara, ez da. Eta komiki honetan, eta balkarteko egin behar bain deta, asmue beste bat zan, ez da. Ni guri zenaben kontau histori bat, ume batzuen begitik, zozelan, alderdi, baina humano batetik, nun esan protagonista izango, fronti etxe aurrera pentasea atzera zeneuki aben zenbat bombatu nakoz izan Durangon, zenbatik dago, ez, personalizau historia eta hortik, zozelan, gerraren, edo bizitako momentu horren eredu izan altzan, histori bat kontau, ez. Gerra, seguru asko oso gorra izan zalako, baina, Durango mila batzen dut amazit hainbat testigatza jasota dekoz, eta hainbat lekuko kontatzen da bi moduen, gerra hosti esalako gozua du izen, ez. Eta gerra hostien, behin fasistak Durangaldien sartu zen, eta beste marka batzen zoritxarrez, ez ebelako zelan baita esan da, zure banduen aldeko bulkatzeko aukerarik, altzaien banduen zengo zan, eta kitut. Eta horren ostetik etorri ziren humilazioek, lapurretak, bortxaketak eta horrek danak, askotan gerraren argazkitik kanpo geratzen dielako. Hori dan hori sartu gure izen dut histori baten, handik ez dut demon leike, gau eman jortzi horri aldetan, baina, histori partikular batekin, universo hori adirazi gure izen dut. Eta horretan, alesegaz lan aiki berrezen da, ales eta bizok beste publikazio baten, Xabiren bebai kolaboratzen gendun, eta, bera kontatu da, baina elkarlana izen da ona, erreza, eta nik uste dut emaitzi bebe, baina hori ja, ez da hori.